Ni Baionatarra niz. Zen Baiona familia hundirik, baserrietan taba anitz. Gure herrian baziren anitz familia hundi. Amabi, ameka, hamar familia hausieta. Ene amata irua ez baziren, iruen artean baziren, 34 hau. Ordio bazen, me hori bezala anitz. Itxe hausieta bazen anitz aur. Aldiz Baionan ez duz auto, hiru, lau, gorena lau. Ez, ene zemen sortia. Sortia anitz bankan, Baigorri aldean, hogoi urtetan. Gero eskondia, me senarrare eskoldeetakoa. Hemengo bizitza, hemen bazen lana, hemen harrapatzen zen. Aldi izan etzen, familia hundia ginen, ameka haur. Ordion behar zen bizian egiteko nahien eta xantza ukan nuen, xantza eta ez. Hemengo ostaler batek egiten zen gure etxeat izirat, eta langile bat falta zuen, egintzen seka etxerat. Harekarri unat bortxaz, enintzen behin izan Baionan. Harekarri unat eta han hasi lanean, eta gehoztik hemeniz. Gero hartai ateratzeko miseria bazen epuskat, miseria. Duzaz, nik gure etxean zaututut alemanak. Beldur zen mundia hori indako, biziki beldur zen. Nik gunia aurra nintzen, alare horro niz ikusi gure etxean, gu konten ginen. Eldu ziren gure etxean, lusar, zeaiten seka, zenta frontiera baitzen gure etxean. Eta gastatzen giruzten, bumbuna eta aurra konten ginen, ekasen zauzkiuten. Biztanda eta nebazen, aita familiako eta denetaik, zaila txarrak, eta etzen jateko horik eta ez. Eta gure amak erten du, erten zin, beti etzila sobera sofritu, anitz aurro bat zilakot, eta zitintiketak aurrendako. Eosteko, bakizu jateko eta ordiono. Et sobera sofritu mehan fegalare giretxean egiten zen aniz gauza. Jende gehienak, bazen gisa guzietako, duai bezala txuzen, Ostaitita bazen aniz jende lanean ari, arraintzaleak, hemen Baiona aldean etzen arraintzalea hondeik, ez? Doni Luizon eta horieta, hemen etzen arraintzaria hondeik. Etzen fabrikaz honditze bazen brege, bazen turbomeka hori gozera hondia, bazen fonderia, bazen aniz jende, gehozti zerratia da hori. Hau gaztea, aniz gaztek lanek ezin harrapa, joiten dira Baionatik ezpaituta harrapatzen. Bordel edo, paise, eta nun. Hemen lan gutxi da, uzinak zerratu dira, fonderia zerratu da, eta eskoletak aterata gero komedia da, ez da lanik gazten dako. Ostatut horietan udan harrapatzen da, bestenaz, turismoa bada, udan aniz jende. Baiona herri ederra da, herri ederra delaik bada, anitz zer ikusteko, ala katedrale, ala Musée Basque, ala aniz gauza, zautzen ez dinan dako, eta etxeak hemen gaindi zitu klase gira, ez du dretxoi deusen unkitzeko xaharra delakotz eta behar da txiki hori. Anitz, badira bestak, aniz jende biltzen da bestetat, uskat Espainien Iruñe bezala hemen Baionako bestak, eta gero turismoa bada, gero auto gehiago. Anitz, aurten gudane bazen anitz. Uztailan ondarrean, Baionako bestak. Beste izenik ez dute Baionako bestak. Etzen bat gauza bera, jende guti zen, etzen olako jendea. Etzen hor xuriz besti ez fitxik, denak laneko tunuetan, bluz besti eta xahakoa dilindan, eta gaur egun dena xuriz eta gorriz besti, eta bazter goziak jendez betiatira. Bada pilota partida, bada behikursak, bada korrida, bada anitz ikusgarri, etzen hori itaik ez. Behikursak ez autotut beti, behikursak ba. Frantsesa. Hemen gure kartierrotan eta eskora mintzo da askite untza. Guk beti eskora mintzo du. Guk eskora, semeak eskora mintzo du. Horren aurreke badakite eskora. Gutiago, goi haidira naiz eta berriz muntatu eskora. Niz guti harrapatzen zen eskora mintzo zutenik. Beni beti atxeke dut.
Ez dakit nahi dute hori ohartu dira galtzera izela izkin nagusietan eta ordio nahi dute berriz bizia hasi gauza ederra da. Guk ez du hori uzik ikasi, ordio nipena nuke hori galtzea. Baionan bada ikastola, ba? Lehen etzen. Bada anitz eskola Baionan, anitz. Erteko ez dakitzen bat. Anitz. Me badira, bat eskola ez dakitenak, aurrak zartzen baitu ikastolan, hori ez dakit, ez da isa, ez da erresa, hori. Aitamek jakinki eta aurrek hasi behar, arribatzen dira. Bai? Arribatzen dira. Aste buriak jende etzen hori bezala ateratzen. Aixa zera, hau nuai dena konpondira aste burutan, ordionez. Nik fitxik lanean. Aste burutan lanean hain nintzen. Zenta ostatietan, jande egetzen, aste hartagineen, ordio egun batzen pausuko. Eta beste honetan ez ginen sekulateratzen. Bazen, mehezon beste, erdiak, gobeko erdiak, edo gutiago berdin. Goe bada, bazter guzietan tabernak. Eta dena gai dira, doaik ailanean, dena bizi dira. Hemen, badu egun urtein egia taberna dela. Asko, bazen asko. Merua gehiago, Nu egiten ginen, kanpainetek eta etzen fitxik. Kanpainetan ordin ginten ginen, Baiona eta erospenen eiterat. Erteko otoeko liketzen ordio nione, garazin ez nione. Egiten ginen Baiona eta oto gidatzen kasterat handikan. Eba, bazter uzitan badira. Menik permisa pastu dutela, hoi urtetako harin permisa. Hastian mehin, oste honetan ginten ginen autobusean, zer eiterat, goizian lehitzonea eta txalden besteat, hola pasatia du permisa. Baiora maginen izarra, edaria, bazozo hori. Joan da hori emendikan, berri ginen da nik uste. Ez duzu zautu izan, bada berdea, fortia, eta horia harinago digestiva gisa da. Emendik partitia da ez du hemen gehiago. Diteko da berriz omen. Lehengo edari xaharra. Xante izpituntzen uzina, eta duai apartamendiak egin adela lekian. Ez dakit noa ginen den berriz. Zoin dire, anitz aldaketa izan da, anitz. Bizitzeko manera, etzen bate berdin bizi jendea. Merkatu duai etzen merkatia izkin hauzietan bada, lehen una jime hartzen gauzen eosteko, duzen denetak merkatuiko gauzen eostera eta duai izkin hauzietan bada. Lehen bazen elgarren arteko familia egiten zin puska, duai bakotxa bere berezta bate gauza bera. Dena zautzen limiten eta denekin solas eta ze. Bakotxa bera, bakizu kustu duzu jendeak erriken pasatzen, ez dakizu kuste zautzen duzu, ez dakizu norden. Ono hemen karti erruntan puxinua bat, alare kamiatia da. Baiona, bakotxa bere zera bizitzen du, ez da zera... Alare berriak horritzen dira fite Baionan, Zehai berri important balina da, fite. Aritxelarroa itzen du eta. Aritxelar zein du eta eskolaan. Hilda joan den hastian Aritxelar profesor hondi eskolaan. Anitzer egiten da hemen, anitz su prefetura dien.